Gasteizko bus elektriko adimenduna duela aste batzuetatik proba fasean egon dena martxoaren lehenean, gaur bertan, jarri da martxan, aurre ikusitakoa baino 19 hilabete beranduago, eta unitateen erdiarekin gainerako ibilgailuak pixkanaka sartuko dira 13 unitatera iritsi arte. Lehen asteetan, behi lineak 8 minututako maiztasuna izango du, eta murriztu egingo da 7 minutura iritsi arte. Garraio publikoko sistema berria ezartzarekin batera, polemika handia sortu da, baina obren eraginagatik, bai kostuengatik 50 milioi euro ingurukoa 9 kakotx bat udal kutxen kontura. Arratsaldeon guztioi, martxan da bus elektriko adimenduna Gasteizen, polemikak medio. Garraio berria Izpide Gorka Urtaran hiriko alkatea izan dugu gonbidatu nagusi gisa gurean gaur, eta horrela heldu dio adimendun busari. Da bakarrik hirien erronka, baizik eta planetarena. Ez azken finean neutraltasun klimatikoa lortu behar dugu ahalik eta azkarren, eta beraz alde horretatik nik azpimarratu nahiko nuke hirien papera, ez? Eta Gasteizen apostu sendoa egiten ari gara azken urte hauetan eta jarraituko dugu egiten, neutraltasun klimatikoaren alde, eta hortarako ere mugikortasuna, hiriko mugikortasuna ere jasangarria izan behar da ahalik eta gehien. Bada garraio ez, Larrungo trenaren azpiegiturak berritzeko obrak egiten ari da, Pirinio Atlantikoen departamendua, helburuak kremaiera trenbidea egokitza da. Urtero 350.000 bisitari hartzen ditu turismorako zerbitzuak. Larrungo trenaren horrek kostu garrantzitsua izango dute. 27 milioi euro hain zuzen, eta mendiko etorkizun plana izeneko egitasmoaren baitan, Frantziar estatuak 1,5 milioi euro eskaini ditu. Trena 1924an estreinatu zuten, urteak pasa eta burdinbidearen bizia bukaerara ailegatu da. Orain arte egindako mantentzelanak ez dira aski, zerbitzuaren kalitatea ziurtatzeko, beraz, azpiegiturari itxura berri bat ematea erabaki dute. Bestaldetik, sexu eraso bat salatu dute Barakaldon eta beste bat jarraian, Tolosan herenegun iluntzean eman zuten Barakaldokoaren berri. Ertzaintzak eta Barakaldoko udaltzaingoak 20 urteko gizon bat eta 23ko bat atxilotu zituen igande arratsaldean. Goizaldean emakume bat taldean bortxatzea egotzi diete, eta indarkeria erabiliz lapurreta egitea. Atzo epaiaren aurretik igarota espetxera bidali zituzten. Ikerketa zabalik dago oraindik eta ertzaintzak jakinarazi zuen beste 2 lagun ere ikertzen ari dela. Beste sexu eraso baten berri eman zuten handik ordu gutxira Tolosan. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi zuen, astelehen goizaldean izan zela erasoa, bide publikoan eta gertatutakoa ikertzen ari zela. Atxiloturik ez zegoela ere, zehaztu zuen. Gainera Gasteizko udalak beste indarkeria matxistako kasu baten berri eman zuen atzo, igande arratsaldean gertatu zena. Gizon batek eraso egin zion, bikotekide ohiari atxilotu egin zuten, eta emakumea ospitaleratu egin zuten. Kultura arloari helduta berriz, zinegoak jaialdiak Albertina Carriz zinema zuzendari, gidoilari eta ekintzaile argentinarrari eman dio bere ohorezko saria. Atzo hasi eta hilaren 7 arte iraungo du festibalak. Atzo arratsaldean abiatu zen zinegoak jaialdiaren 19. aldia, Bilboko Arriaga antzokiko hasiera ekitaldiarekin, eta hilaren 7 bitarte zinemaz betetako programa eskainiko du festibalak. Hala ere, joan den asteburuan, 3-2 zinegoak izeneko programarekin eman diote nolabaiteko hasiera festivalari, eta antolatzaileek nabarmendu dute ekitaldiek harrera oso ona izan dutela. Datozen egunetarako ere gitarau zabala prestatu dute. Bihar arratsaldean esate baterako, Instructions for Survival emakume zuzendariak eta Primeira Mortxigi Joana lanak ikusteko aukera izango da, besteak beste Golem Alondegian eta Bilbo Rock aretoan. Ostera Ukrainara begira, negoziatzen jarraitzeko prest azaldu dira Ukraina eta Errusia, bi aldeek bat etorri dira plazaratu dituzten lehentasunezko alderdi batzuetan eta atozen egunetan bilduko dira berriz. Errusiak Ukraina zartarazi eta handik 5 egunera eseri dira bi aldetako ordezkariak aurrenekoz mailaren itzulian, gatazkari irten bidea aurkitzeko asmoz, Bielorrusiako Omel eskualdean. 5 ordu luzeko
Lehen hartu emana izan ondoren, urrats txiki batzuk egin dituztela adierazi zuten atzo, bileraren ostean egindako balorazio laburrean. Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentaren aholkulari, Mikhail Podoljakek eta Vladimir Putin Errusiako agintariaren aholkulari, Vladimir Mendeskik. Gainera, Europako batzordeak erabaki historiko bat hartu zuen herenegun, Ukrainako gerra dela eta lehen aldiz hondamendi batetik ihesi doazen errefuxiatu guztiak hartuko dituzte, Europako batasuneko kide diren estatuek eta gutxienez urtebeterako babesa emango diete epe hori amaitzen denean luzatzeko aukera izango dutelarik. Nazioarteko babeserako zuzentaraua baliatuko dute horretarako. Direktiba hori Balkanetako gerren ostean onartu zuen Europar Batasunak 2001 talde komunitarioko kide ez diren estatuetatik ihesi doazen beharrei erantzuteko, etxera itzuli ezin diren bitartean, babesa duten bitartean, estatuek oinarrizko beharrak eskaini beharko dizkiete errefuxiatuei eta aldutenei lana egiteko baimena emango diete. 20 urtean ordea ez dute erabili inoiz, ez da Siriako gerrak Europara ekarri dituen milioika pertsonei babesa emateko ere. Esaterako Hego Euskal Herriko gobernuek bilerak egin dituzte dagoeneko errefuxiatuen egoerari nola erantzun pentsatzeko, Ukrainako gerra bera gaitzesteko, elkarretaratzeak egin dituzte egunotan ere Iñigo Urkullu eta Maria Txibite lehendakarien exekutibek, besteak beste, Siria, Afganistan, Irak edota Libiako kasuetan eginez bezala. Nazio Batuen erakundeak Ukrainako gerrak eragindako errefuxiatuen kopurua 1,5 milioi baino gehiago dela kalkulatu du. Eguerdiko magazinean Ana Elena Altuna ongi etorri errefuxiatuak taldeko kidearekin hitz egin du gaiaz eta hala aritu da Europar Batasunaren erabakiaz. Guretzat, desde luego, persona guztiak ditugu eskubide berdinak eta orain Europatik prestatzen ari den programa hau gezurra dirudi, ez? Programa hori teoriaz dagoena, egon behar zena martxan, etorri diren guztientzat. Orain nahi dute salbuespen bat egin, errefugio eta asiloren prozeduretan. Teorian hori da egin behar dena egoera honetan datozen persona guztientzat. Astearteko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari Gasteizen, Zaramaga auzoan da Esti Lanao lankidea. Kaixo, Esti, martxan da dagoeneko bus elektriko berria, ezta? Bai, hala da, duela aste batzuetatik probaldian ibili da eta dagoeneko martxan da aurreikusitakoa baino 19 hilabete beranduago eta unitate erdiarekin. Udal gobernuak azaldu duenez, duela hilabete pasatxo hasi ziren probek emaitza onak izan dituzte, beraz gaur bertatik aurrera 6 edo 7 bus elektriko hasiko dira zirkulatzen, gainerako ibilgailuak pixkanaka sartuko dira 13 izatera iritsi arte. Lehenengo asteetan bus elektrikoaren linea 8 minuturo ibiliko da, baina asmoa da frekuentzia 7 minututara murriztea da. Beste gai batzuei helduta berriz, Gasteizen garela, Sarraskeren 46. urte mugaren atarian ohiko manifestazioaz gain, bestelako ekintzak ere antolatu dituzte, Martxoak 3 ekimeneko kideek, zer gehiago dakigu? Hala da bai, Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko gertakariak gogoratuko dituzte gertakarien 46. urteurrenean. Martxoak 3 plazatik abiatuko da ohiko manifestazioa eta Gasteizko kaleak zeharkatuko ditu, ostegunean arratsaldeko 7etan eta aurretik 6:30 sindikatuek omenaldia egingo dute. Bestetik prentsaurrekoa egin du Martxoak 3 elkarteak eta Argentinako kereilaren abokatuak Zaramagako auzoan daukaten egoitzan bertan prozesu judizialaren berri emateko. Martin Villa inputatuta dagoela jarraitzen duela gogoratu dute eta lanean jarraitzea ezinbestekoa dela ere gogoratu dute. Bestetik deialdi berezia egin dute ekitaldi guztietan parte hartzeko, ez bakarrik Martxoak 3 elkarteak antolatu dituenak, baizik eta beste eragile batzuek ere antolatu dituztenetan parte hartzeko. Horrez gain, omenaldia egin diote Jacinto Lara Argentinako kereilako abokatuari, mota hauetako kasuetan egindako lana eskertzeko.
Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko egun horretako sarraskia gogoratuko dute gertakarien 46. urteurrenean. Urtero bezala hainbat jarduera antolatu dituzte aste honetan gertakariak gogoratzeko. Tartean, astelenean, Jacinto Lara Argentinako kereilako abokatuari omenaldia egin diote eta kontzientziaren kanpaiak izeneko eskultura eskaini diote. Bere papera ezinbestekoa izan da justizia lortzeko bidean, eta eskertu behar diogu benetan bere lana, bere irmotasuna eta bere gertutasuna oso gertu sentitu dugu bere borroka honetan. Lan arloan ordea, Mercedesek bertan bera utzi du ekoizpena astelen honetan, bada beste berririk esti? Gasteizko Mercedes-Benz lantegiak ekoizpeneko 3 txandak eten ditu astelenetik martxoaren 4, erdieroalen merkatua dagoen horniduraren egoera kritikoagatik, ekoizpen sektore guztietan etengo dituzte lantxandak aste honetan eta langile zuzenei eta zeharkakoei eragingo die. Dena den nahita ez egin beharrekoak daude eta beraz horietan ere lan egingo dute. Hurrengo astean, martxoaren 7an, aurreikusitako martxan lan egiteko asmoa dute, baina epe laburrean ere zalantzak daudenez martxoaren 3 arte ez dute jakinaraziko azken erabakia. Horrez gain, 28 egun arteko aldi baterako enplegu erregulazioko espediente bat onartu berri du lantegiak, martxoaren 11tik ekainaren 30 bitartekoa. Dena dela, oraingo etenaldia ez da joango onartu berri den espediente horren kontura. Gasteizko kontuak horrela, eskerrik asko esti, Bilbora goaz orain, bertan baita Iara Deurreta kazetaria. 11 lan gatazka daude Bizkaian, tartean Bizkaiko bulego garbitzaileek greba historiko batera deitu dute. Horrez gain, Berangoko Alkontza Irizarko langileek greba mugagabea hasi dute, eta gainera Vulkanizador Zuloagako beharginek epaiketa izan dute gaur, salaketa jarri baitzuten zuzendaritzak grebarako eskubida urratu duelako. Konta iguztua, Iara, zer gehiago dakigu? Hainbat lan gatazka daude Euskal Herrian. Tartean Bizkaiko bulego garbitzaileek greba historiko batera deitu dute. Lan itunaren negoziazioa desblokeatzeko. Izan ere, salatu nahi dute patronalak apurrak baino ez dizkiela eskaini. 11.000 langileri dagokie lan hitzarmen hori. Hala, LAB, ELA eta SK sindikatuek deituta, 6 egunetarako lanuzteak deitu dituzte. Martxoaren 30erako, apirilaren 26erako eta 27erako, eta maiatzaren 10erako, 11erako eta 12erako. Bestalde, Alkontza Irizar grupeko langileek greba mugagabea hasi dute, zuzendaritzak ezarri nahi duen lan erregulazioa gelditzeko asmoz. Neurriak Berangoko plantetako 102 langiletik 38 hiri eragingo lieke. Horrez gain plan industrial egingarri bat eskatu nahi diote zuzendaritzari. Ostiralean hasiko dira negoziazioak eta grebez ari garela gaur epaiketa dute Vulkanizador Zuloagako langileek. 12etan hasi da epaiketa Bilboko auzitegietan. Ia 250 egun daramatzate greban, lan hitzarmen duinak aldarrikatzeko eta tarte horretan enpresak gatazka konpondu beharrean grebarako eskubidea urratu duela ohartarazi dute. Eta horregatik ELAk salaketa jarri zuen. Hala, epaiketa hasi aurretik elkarretaratzea egin dute Vulkanizador Zuloaga fabrikako beharginek eta enpresak grebarako eskubidea bi eratara bortzatu duela gastigatu duelak. Gutxengo bat lanean dago enpresan eta gutxengo honek egiten duena da grebalarien lanpostuak hartu eta hauek egin behar zuten lana egin, eta hori ilegala da. Eta bestalde ere identifikatu dugu 3. enpresa bat Andoainen, nun Vulkanizador Zuloagaren piezak egiten egonda eta hori ere ilegala da. Bada, ELAk nabarmendu du negoziatu nahi duela lan hitzarmen duina lortzeko. Pero dugu sententzia hori irabaztea eta kondenatzea enpresa. Guk nahi duguna da negoziatu, hitzarmen propio bat, soldata duinak, lan baldintza duinak eta horretarako beti prest egongoaz. Gainera gogoratu dute urtarrilean zuzendaritzarekin bildu zirela eta aurrera pausorik egon ezarren erabaki zuten langileek proposamen bat bidaliko ziotela zuzendaritzari. Eta horrela egin zuten, baina zaratu dutenez ez dute erantzunik jaso.
Etxe bizitza arloan berrez langile guztientzat etxe bizitza duinaren alde abiatu duen kanpaina aurkeztu du LAB sindikatuak Bilbon eta Gasteizen. Bizkaiko aurkezpenean izan zara Aiara, zeintzuk dira aldarri nagusiak? Langile guztientzat etxebizitza eskuragarri eta duinaren alde abiatu duen kanpaina aurkeztu du gaur LAB sindikatuak. Zehazki langileen mesedetan ez dagoen etxebizitza politikaren arduradunak interpelatuko dituena. Izan ere, LABen ustez etxebizitza langileentzat oinarrizko beharra da. Bada sindikatuak ekintza sozialeko komunitatearen bidez afera horri heldu nahi dio. Auzo eta herrietan bizi baldintza duinak borrokatzeko tresna sortu du LABek, abiatu izeneko ekintza sozialeko komunitate tresna alegia. Lehen kanpaina aurkeztu dute Gasteizen eta Bilbon eta bertan aldarrikatu dute langile guztiei etxebizitza eskuragarri eta duinak bermatzea. Izan ere, etxe bizitza eskubidea bermatzea langile jendearen oinarrizko bizi baldintza duintzeko ezinbesteko dugu. Baina gaur egun etxe bizitza eskubidea merkantilizatuta dago, bai? Espekulaziorako eta beraztasuna metatzeko erabiltzen ari da, eta horrek ondorio sozial larriak dakartza. Egoeraren erantzuleak interpelatuko dituela ohartarazi du LABek. Etxebizitza eskubide subjektibo bezala aitortu eta hori errealki bete dadin bermatzeko neurriak hartzea eskatu du sindikatuak. Erantzuleak interpelatu, indarrak metatu eta eragin politikorako ekimenak antolatzeko asmoarekin gatoz. Gaur, Gran Via 85 ez gara alperrik etorri edo ez da kasualitatea. Etxebizitza eskubide subjektibo gisa onartu du Eusko Jaurlaritzak, baina berau bermatzeko ez du inolako tresnarik bermatu. Horretarako espekulazioari ateak itzi eta alokairu sozial arautuari lehentasuna eman behar zaiola uste du LABek. Eta etxebizitzaren prezioa mugatu behar dela gaineratu du etxebizitza gastuak diruaren 30% izan daitezen gehienez, eta 15% egoera zaurgarrian dauden pertsonen kasuan eta etxebizitza publikoetan. Bada egidezinak izpide pasaden abenduaren 4an egindako manifestazioaz gain eskaera bat sortu da Marieniako lurrak babesteko. Honen bidez lur horietan Boig eta herriko etxeak 100 etxebizitza eraikitzeko duten proiektua baztertua izatea eskatzen du Marienia ezunki kolektiboak espekulazioaren aurka eginez astebetean 2000 sinadura inguru biltzea lortu dute. Azken 15 urteetan kanboko herriko etxeak ahalegin guztiak egin ditu lur horiek saltzeko, baina laborantzarako oso baliagarriak diren lur horiek jadanik erabiliak dira. Laborari batek hain zuzen ere ustiatzen ditu. Lur horiek tokiko eta kalitatezko produktuak ekoizteko baliatu behar direla adierazten du Marienia ezunki kolektiboak ingurumena babestuz eta laborariei sari duina bermatuz. Naiz eta etxe bizitza sozialen eraikitzearen alde dauden, kanbok legalki ekoiztu behar dituen etxe bizitza sozialen 25%tik soilik 7% sortu ditu. Eta Nafarroara begira jarriz, azken 15 urteetan nekazaritzako ustiategiak erdira jaitsi direla jaso du herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek. Txostenean nabarmentzen da nekazaritza lurra murrizten ari dela eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen direla udane arbeo. Azken 15 urteetan nekazaritza ustiategiak erdira murriztu dira Nafarroan, herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek jasotzen duenez. Hori bera, arrea mugari gabe Nafarroan mundu bat eta IPS koordinatu dute. Azterlan horretan adierazten denez, nekazaritza lurra murrizten ari da azken hamarkadetan, eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen dira. Horrela laborantza lurraren 25% inguru soilik erabiltzen da zuzenean giza elikadurarako. Gainera azterlanean aztertutako adierazle gehienen arabera nekazaritzako ekoizpen eredua jasanezina da. Hala dokumentuan aipatzen da eremuan ongarri kimikoak eta pestizidak gero eta gehiago erabiltzen direla, bereziki ongarri nitrogenatuak eta herbizidak. Jarduteko modu hori ez dator bat baserritik mahairako Europako estrategiarekin, non Nafarroko gobernua arekin badagoen. Estrategia horretan datza besteak beste 2030erako pestizien erabilera 150% murriztu behar dela, eta ongarri kimikoak 20% gutxienez.
Txostenean nabarmentzen da halaber, Nafarroan nagusi den abeltzaintza etengabe ukuiluratutako ganadua duen eredu intentsibo batekoa dela, tokiko baliabideak aprobetxatzen ez dituena eta lurraldetik bereizi egiten dena, eta horrek inpaktu ugari eragiten dituela ingurumenean, kliman eta gizartean, bai hemen, bai planetako beste leku batzuetan. Besteak beste neurri handi batean Latinoamerikatik datorren sojarekin egiten den pentsu kopuru izugarriagatik. Bereziki kezkagarritza jotzen da ikerketa txerrikaren kasua, modu industrialean hasi baitira aziendaren 189 baino gehiago eta 2011 eta 2020 artean ganadua 143 handitu baita, 685.000 aberera iritsi arte. Espainiako estatuan aldi berean 127ko igoera izan da. Horri dagokionez txostena nabarmentzen da aire zabaleko txerriak asko murriztu direla 100 baino gutxiago izateraino nekazaritza politika baten ondorioz. Esaterako Nafarroko herri lurretan bazkatzera irtetea eragozten dielako. Ingurumen kontuekin jarraituz bestalde, Euskal Herria Bilduk klimaren aldeko herri ituna aurkeztu du goiz honetan Gasteizen. Mikel Otero, Laura Aznal eta Peio Otxandianok hartu dute hitza, jarraian xehetasun gehiago. Krisi klimatikoa egungo arazo larrienetako bada. Ondorioak asko dira jada, bai Euskal Herrian eta baita beste herrialde askotan ere. Krisi honen erdian, herritarren ikertzaileen eta agintarien kezka piztu da. Gizadiak inoiz izan duen erronka handienaren aurrean gaude. Gure herriaren bilakaera ere goiti bera baldintzatuko duena. Testuinguru honetan, EH Bildu klimaren aldeko herri ituna aurkeztu du Gasteizen ate joka ditugun erronka klimatikoen aurrean ibilbide horri komun bat zehazteko helburuarekin. Berehala martxan jarri beharko liratekeen ardatz estrategikoak jaso beharko lituzkena. Herri itun bat, belaunaldien arteko itun zabal bat, datozen hilabete eta urtetako politika klimatikoa garatzeko beharrezkoak diren adostasun instituzional eta sozialak eraikitzea ahalbidetuko duena. Bai Euskal Autonomia Erkidegoan zein Nafarrako Foru Komunitatean aldaketa klimatikoaren eta trantsizio energetikoaren legeak eztabaidatzen ari dira, eta sobiranisten ustez lege horiek neutraltasun klimatikora heltzeko ibilbide horria ezarriko duen herri itun baten tresna normatiboa izan behar dira. Itun honek balio beharko luke eta hala planteatzen dugu, martxan dauden klima aldaketaren eta trantsizio energetikoaren legeetan jokoan dagoen hori gizarteratzeko. Bien bitartean Mikel Otero Eusko Legebiltzarkideak ere erronka klimatikoei lehenbailen heltzeko beharra nabarmendu du. Euskal Herrian prozesu honen gakoak zeintzuk izan beharko luketen adieraziz. Europako klima helburuekin lerrokatzea, gastu publikoaren ebaluazio klimatiko sistematikoa, klima eta energiaren arloan gobernantza berri bat, birbanaketa eta transizio finantza tresnen garapena, eta ongizatearen adierazleen birplanteamentu bat. Horiek ala une historiko honek eskatzen duen ekintza klimatikoarekin Euskal Herriak bat egin behar duela adierazi dute sobiranistek. Gaiz aldatuta Eusko Jaurlaritzako Justizia Zuzendaritzak 3. gradua eman die Basauriko eta Martuteneko espetxetan dauden motivazio politikoko 8 euskal presori eta ukatu egin die beste 26 kartzeletako tratamendu batzordeek hala proposatuta. Jaurlaritzak iazko urrian hartu zuen bere gain espetxak kudeatzeko eskumena eta harrezkero onda 50 presori gradua aldatzea onartua bazuen ere motivazio politikoko presorik ez zegoen horien artean. Beraz, lehen 8 dira orain 3. gradura igaroko direnak. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Egoitzkoto, Joseba Lerin, Iñaki Garces, Unai Fano eta Ugaitz Perez presoak dira Basauriko espetxan zeudenak eta joan den ostiraleko lehen orduan 3. gradua eskuratu zutenak. Hori ez gain, Martutenen preso daude Mikel Arrieta, Joseba Arregi eta Francisco Jose Ramadan eta ostiral eguerdian eman zieten gradu aldaketaren berri. Gainera etxeratek jakinarazi duenez, Mikel Otegi Unanue itsasondoko presoa Iruñeko espetxera eraman dute berriro, biriketako tuberkulosi baten ondorioz ospitalean egon ostean. Orain 21 egun eman beharko ditu isolamenduan eta gaixotasunari aurre egiteko tratamendua 6 hilabetez luzatuko da. Etxeratek azpimarratu du orain beste aukera on bat dagoela, Otegi aske gera dadin gainerako euskal preso politikoak bezala. Ildo horretan, elkarteak gogoratu du, oraindik gaixotasun larri eta sendaezinak dituzten beste 18 preso daudela.
Bada astearteko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara, Peru Galbetek orain gutxi argitaratu duen Pozoi kantuaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu gaur. Horren bestez, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Intoxikazio bat jasan, baino mende bat lehenago, pozoia prestatzen zebiltzan, gure etxetik urrunago, pixkanaka sartzen doan pozoia azkenerako itzen zaren horietakoa inguruan arriskurik ez baldin bada buelta eman begiei eta begiratu zure barnera eskua sartu nahi baduzu isuri gabeko negarraren laku ez lekua aurkituko duzu hotza eta ilunda hemen eskuan eskuaregia dakitzen ohartzeko izan ez zarena nola behar bada izan gozinen pixkanaka sartzen joan den pozoia da ateratzen ere kosta egiten dena inguruan arriskurik ez baldin bada buelta eman begiratu zure barnera.